Oso ondo, egunon. Bueno, gu abenturazko pelikula batean sartuta gaude, edo hobeto esan da, igual esan genezake saga bat dala. Bai, eta guain bigarren kapituloan gaude. Azken finean, lanbideseketan gauzak aldatzen ari gara, eta igual zuetako batzuk lehenengo partea etzen duten ikasi, edo ez duten ikusi, eta orduan labur-labur botako dizuegu zertan genbiltzan. Bai, azken finean, asuntua da, bueno, ba, kontestu profesional berriek aldaketa eskatzen digutela, eta orduan, gum, aldaketa hortan pausoak ematen hasi ginen. Bai, eta orduan, ikusi gendun, beste modu batean prestatu behar genitura gure ikasleak. Bueno, hortxe anibal lerkerak esaten digun bezala, orduan ikusten dugu oinarrizkotikan hasi behar degula, ezta? Eta gu gure planteamenduan bi hitz dauzkagu buruan, ikasketa eta kolaboratiboa. Ikasketaren aldetikan ikusten dugu norberaren erabakia dagoela beti presente, ezta? Eta orduan gu mugitu behar degula, normalean murgilduta gauden ignorantzia egoera horretatik pixkat jakin dura edo jakin gura horretarantz, ezta? Eta horretarako guk erabakitzen dugu aber pilula gorria hartzen dugun ala ez. Bai, eta orduan behin erabaki hori hartuta, orduan ja ikusi behar dugu zelan bideratzen dugun ikasketa prozesu hori. Gure ustez prozesu hori era kolaboratiboan bideratu behar dugu. Eta orduan erronka bageneukan baita ere sistema osoan eta ikasketarekin lotuta dauden prozesu guztietan aldaketa hori bideratzeko. Eta ikusi genuen ezinbestekoa zala irakasleen arteko elkarlana eta lan egiteko berri hori bideratzea. Orduan, karo, ponentzia honetako helburua da pixkat, bueno, ba, kontesto hortan martxan ipintzen ditugun ebaluazio estrategien inguruan, ba, zein ari garen garatzen. Alde batetik, autoebaluazio estrategietan, ba, lehenengoa kontuan hartzen duguna da, bueno, ba, baldintzak onartzea. Hau da, anglosajoiek oso ondo egiten dutena, ez da? Batez ere, mokak egin dituzuen guztiok, ikusiko duzue, nola, askotan, esaten digute, sinatzeko, haber, ados gauden, hor planteatzen diren baldintzekin, ez da? Bueno, hori da, individual mailan, baina talde mailan ere, guk ezinbesteko ikusten dugu, kontratua sinatzea. Hau da, taldeka ari diren ikaskide horiek, lankide horiek, orduan erabakitzen dute ze konpromisoak hartuko dituzten talde bezala. Ta horrek ere indarra izaten du. Hirugarren pauso batean ikusten dugu ezinbesteko, bueno, ba, erakustea edo pixkat besteen aurrean zure iritzia ematea. Hori lotuta egongo litzateke pixkat enprendizaje ideia horrekin. Eta, claro, ba, nola ikasketa prozesuan hainbat ekintza aurrera emango ditugun, orduan, bueno, ba, pixkat aurrerapen horren jabetasuna pixkat traspatzatzen diogu ikasleari, ezta? Hori izango litzateke ideia. Horretarako Moodlek aukera politak ematen dizkigu. Claro, kontestu kolaboratibo batean, nik besteen iritzia jaso dezakedan, baina nik besteen iritzia jaso ondoren autoebaluazio bat ere egin dezaket. Eta horren ondorioz nik hausnarketa sakonago bat egin dezaket nire lanaren ingurukoa. Koebaluazio estrategien aldetikan, orduan hor, bueno, ba, martxan ipintzen ari gara elementu batzuk, eta gure ustez interesgarria da hau, bosketa soziala. Hau da, gure laneko esparrutan askotan ematen dira divergentzia, konbergentzia prozesuak. Eta askotan ideia asko mai gainean daudenean ez dakigu oso ondo nola bideratu konbergentzia prozesu hortei, ezta? Bueno, ba, horretarako, ba, guk erabiltzen ditugu hainbat bosketa sozialerako bideratutako tresnak, eta orduan horrek aukera ematen digu era ordenatu batean konbergentzia prozesu hortan gure iritzia ematea. Iritzia izan daiteke, ba, lehen ikusi dugun bezala, bozketa baten utzen bidez, baina gure feedbacka ere eman dezakegu. Eta horren ondorioz,
atera interesgarriena dan ideia edo interesgarriena dan den erabakia. Bueno, jakina, koebaluazio prozesu hortan erabiltzen dugu tailer jarduera eta normalean hasierako ebaluazioa emateko ideia hori erabiltzen ditugu rubrikak. Eta beste gauza bat ja sartzen hasia garena dira, bueno, nola esaten ari garen gure ikasleek zeharkako gaitasunetan ere hainbat trebentasunak lortu behar dituztela, bueno, ba gu ere irakasleekin montatzen ari garen formazio prozesutan ere zeharkako gaitasunak tartean sartzen ari gara. Bukatzeko ikastaro bakoitzean aukera daukagu, ba, feedback guztia baita dinamizatzaileek eman dutena, bai ikasleek eurek ematen dutena eta baita autoevaluazioen bidez lortzen duguna, hori guztia bidaltzen dugu, biltzen dugu eta eskaintzen diogu ikasleei. Eta jakina oso importantea eskerrak ematea eta formazio prozesuak ba irripartxu batez bizitzea, ezta? Orduan, hori ere guretzat oso importantea da. Ben. Bueno, pelikula hontan, guaintxe bertan, nik uste dut sartu garela hiperespazioan, eta orduan, asuntoa da, noraino iritsiko garen, edo nola bukatuko dugun. Bai? Bueno, ba, kontatuko dizuegu. Bai? Mila esker, gaizka.